Kristo ondorengo 79. urtean erupzionatu zuen Vesubio mendiak. Pompeian hainbat kiloko harri volkanikoak erori ziren eta errautsezko xirimiria egin zuen. Herkulanon, lokatza, zerrautsez eta labaz osaturiko euriak bete zituen kaleak. Europako historiako erupziorik katastrofiko eta hilgarrienetako bat izan zen. Egun, erupzioak utzitako aztarnak ikus ditzakegu, kiskalita dauden gorpuzin objektuetan, eta zientziarentzat bere biziko interesa du papiroetan topa daitekeen informazioak. Horrexegatik, Kentuckyko Unibertsitateak martxan jarri zuen Vesuvius Challenge-a. Mundu osoko ikertzaileei hurrengo erronka proposatu zien, biribilkiak deskodetzea modu virtual batean. Eta ikaragarria bada ere, lortu egin dute. Lehenengo aldiz, 20 zutabetan banatutako ia 1,5 metro luzeko testu zati bat irakurtzea lortu dute. Ixa izpiekin geruzak urbatuak eskaneatu dira, eta ikertzaileek biribilkiak virtualki lautu eta aztertu egin dituzte orrian tinta identifikatzeko entrenatuta dagoen adimen artifizial baten bitartez. Biribilkia hau Herkulanoko bila batean topatu zen beste askoren artean, Julio Cesarren aitaginarrebarena zela uste da, eta pentsamendu estoikoaren gaineko eztabaida filosofikoak biltzen ditu. Zer beste testu deskubrituko dizkigu zientziak? Zer beste historiaren pasarte?